iten deukidot hemen, autoservizio bat, ez da. Bai. Eta hori, eskondute ongitzen, Pedro, eta Larraganekoak etorten ziren eskolara, mutilek eta neskatuak. Ona, bentadez eta. Hori, ni 33 urteaz eskonduten hau. Emaradon poñini dekenak hor. Bai. Emaradon dekenak. Eta haik bere ona bentadez ere etorten ziren. Ba, nik berotuten utzen, esniak erten zeudena, etxetik. Goizean? Bai, goizean. Kantintxuetan ekarten zeitu zen. Bai. Eta ni berotu itzen utzen esnia, eta jaten zeuden. Bueno, ekarten duna. Sopak edo. Ekarten duna. Bokadillo txurik ekarten zeuden, txokolatia eta hogi edo. Esetu dunik beste batzu. Eta emoten zen berotute. Eskolak akaba artean, Bai. Ikola... Eta gero egurdin bere berton lotuko ziren jaten horrek. Bai, ez ziren joten, Larraganera, alirotxan ziren. Paso. Larragan da, Santa Marine, zu bestakitzu ameko barririk bai, aurra ermitxetxu beteku. Bai. Hor goien Santa Marine. Bai. Eta utxe onduan bizi diren etzaldekoak, eskatuak. Bai. Eta belakokoak ere bai batzuk, nik ari beteri emoten dut, berotu jateko bak. Eta ontzami txokolat eta ogixati. Ogixati ez bere esentu horrik asko lagunek, negoz eskola entu zinen. Dendan, asteak agun gero ama pagau astean akaguen, eta joten ziren, ia basatuz da, ogi freskoa eta txokolate edo, hori bitzitzen begal ditxuen, eta beskariagaz. Beskariagaz. Eta gero arrastegin barriro eskolara eta gero ja etxera, ez da? Etxera, bai.